Bide honen bidez, gure blogak elikatzen ikasiko dugu. Lehenik eta behin, gure blogera sartu behar gara. Behin erabiltzailea eta pasahitza sartuta, blogaren tripak ikusiko ditugu. Goialdean, idatzi dion botoiari emanez, sarrera berria idazteko bide emango digu. Tituluari dagokionez, gogoratu zerbait zuzena eta argia izan behar duela. Tituluaren ostean, sarrera txiki bat idatziko dugu irakurlea gaian kokatzeko. Komenigarria da, aurretik prest izatea idatzi nahi dugun testua. Hala, akats ortografikoak saihestuko ditugu, besteak beste. Blogean txertatzeko, kopiatu eta itsatsi baino ez dugu egin beharko. Bloga irudiz hornitzea aberasgarria da. Horretarako, aurrez, ordenagailuan gordeta genuen irudi bat aukeratuko dugu. Behin irudia igota, ezkerraldean, eskuinaldean edo erdian kokatzeko aukera ematen digu programak. Argazkiak txukuntasuna ematen die blogei, baina bideoek ukitu berezia ematen diote. Horretarako, biderik errazena URL-a txertatzea da, zuzenean. WordPressek bide ezberdinak hartzeko aukera ematen digu. Txertatu nahi dugun bideoaren iturriaren arabera. Kasu honetan, YouTubetik hartuko dugu bideoa. Azkenik, argitaratu baino ez dugu egin beharko. Horretarako, behin errepaso on bat eginda, eskuinaldean argitaratu dion botoia klikatu baino ez dugu egin beharko. Eta post berriak itxura erakargarria duela egiaztatu. Bideo eredua WordPress bidez egin dugun arren, badira blogen munduan murgiltzeko beste aukera batzuk. Hala nola, Plume eta Write Freely.